Atal sanitarian berriro ere esan dugu gaudela oso fase sensiblean, deseskaladaren fasean. Atzo munduko osasun erakundeak esan zuen kontuz egin beharreko gauza dela, Angela Merkelek gauza bere esan zuen, eta beraz esan duguna da prudentzia eta zuhurtzia askorekin egin behar dela hau, eta beraz lasaitasunez ikusi behar dela zein den honen evoluzioa, zen erabaki hartu baino lehenago. Bigarrenik, esan dioguna da, gure ustez, jendearen kezka momentu honetan direla kezka sozioekonomikoak. Jendeak ez daki, bere tabernak, bere restauranteak, bere komertzio txikia, bere enpresa txikia, bere lana, nolabait ere ziurtatu duen ero ez. Eta beraz, txoke plan bat behar dela horri aurre egiteko, neurri ekonomiko eta sozialak martxan jartzeko. Eta guzti honetarako berriro ere esan dugu, beharrezkoa dela mai bat, nun enpresarioak, sindikatuak, eta alderdi politikoak, eta instituzio guztiek biltzen garen. Lehendakariak esan digu berak ez dola konpartitzen gure proposamen hori, eta beraz agerian utzi du berak beste gobernantza eredu bat duela. Eta hirugarrenik anormalidade demokratikoaz bi gauza esan ditugu. Badago anormalidade demokratiko bat, eta da alarma estadua erabili dutela Madriden 145 kamuflatu bat egiteko, eta beraz zentzu horretan bada anormalidade bat. Eta gure ustez, eta hor, proposamen bat egin dugu, guk uste dugu, Euskal Alderdi politikoak, eta baitare katalanak ere, eta horretarako lanean jarraituko dugu, proposamen bat eratu bat, eloposizion ban komun bat, defendatu beharko genuke, esan ez gauza oso zentzu arruntekoa. Eta da, hemen ez gera ez gaituak, ez adin gutxikoak gauzak egiteko, eta beraz, ez bakarrik alor politikoan gure kompetentzia erako, baizik eta eraginkortasunetik behiratuta ere, oberena da deseskalamendua hemen egitea, hemengo instituzioek egitea. Guk hauteskundeak egiteko beharra ez dugu ikuste momentu honetan, etorriko dira, eta etortzen direnean lehiatuko gara, baina momentu honetan ez da lehiarako momentua, momentu honetan herri honi irtenbideak emateko momentua da.